igandeko herrikirol froga horrek, eskatu gotok esatu bezala, maila bat gehiago da, ez? Semifinala zen, aurten finala. Federaziotik proposatu zitzaionean hemen izatea, pixkatu udalian aztertuta geho, ontzat eman genuen eskaera. Eta, guretzako ikuskizun politia izango igandekoa, animatu nahi ditugu, bai herritarrak eta bai Euskal Herriko kirol zale guztiak bai igandean horrea inguratzea. Eta, eskolari eskatu nahi dugu, ikuskizun bikaina eskaini izatea. Behin jendea inguratu ezka. Astasun biltu datekin bat, nahiko kirol zale herri bat. Bozada berezi bat eman dituzue udaletik edo? Bai, udaletik herri kirola babesteko ahalegin berezi bat egiten nahi geha. Eta azken urteetan, urrezko aizkora eta hainbat froga egin dira, baita ere harri jasotzen marka saiakera batzuk bertan ospatu dira, eta baita ere pelota jaialdi batzuk ere bai, ez? Nahi duguna da, herrian egin gendun pilotaleku eta kiroldegi berri hori ahalik eta etekin gehiena ateratzea, eta pixka baita ere izan behila zer. Izan behila mesedetan, bai herritarren mesedetan, eta baita ere herri kirolen mesedetan. Pixka bat, hor gure espuertzoa eta gure aldeun borondatea hortan lautzeko. Erronkare bai, pixka bat, hain antolaketa hundiez, baina nagusiko txapelketa gaur egun aizkora maila izan daiteken ekitaldirik garrantzitsua egiteko. Bai, erronka ematen du, jende asko etorrikoa, parkaleku pixka bat prestatutu egon berzatea, eta gero baita ere, telebista eta etortzen dira, baita ere eskatzen ditu, beste esfortzo batzuk ez. Beste baliabide batzuk. Esan behar dizugu, Euskadiko Herri Kirol Federazioak eta Gipuzkoako Herri Federazioak kontrolatzen dutela, baina babesle edo laguntzaile eskargak dira udala, eta gero herriko kirolariek, herriko kirol taldeak, Jose Angel Sarrasola bertako kidea da, harri jasotzaile izandakoa, esango diego ez, Jose Angel izandakoa. Eta gaur egun, hemen antolatzen diren kirol ekitaldietan, eskaran murgilduta. Erronka hartu ziren udalak, baina baita herritar kirolariok ere. Pensamendua edo eskaintza edo komentatu zenean kirolen artean, iaz bezala pensatzen dira, eta arazo hondirik ez, eta berehala jarri zinetela lanean. Lehen urteko kanporaketan oso guztua geratu ginen etortzen jendeatik eta izan zen resulta batikan. Eta aurten final bate itekotan da federazioak egin kontatuan jarri ditzanen, aukera bazaudela astesun berriro iteko finala. Eta nire lan taldek esango genduke, 10-12 laun biltzegalako udaletxeak ginen eta proposatu ginen, ekonomiko bizze diru zen, aztertu gozutela eta behar esan du bezala, baiezkoa. Eta gure partetik gane aurrera ez. Eta gehortikan aurrera, pixkata seginean gauza zehatzeko, propagandako diru pixka bildu eta holako gauzetan, baina ez dugu lan esageratu lehin ikusten. Eta, nire esan duen bezala, egunean, hortxe aparkalekuk eta pixka jendea, antolak eta harrik eta egokiena eta erosona izan dedik jendiak saiatuko geha. Eta gu partetik gu herrikirol gustatzen zaiuna da, asteasun bi eskolari gazte dazkau. Eta horiek ere ilusio handia daukate, hori laguntzen nahi da jende bate badao. Gero esan behar dugu, momentu horretan, asteasun bueltan, esango den dute, Zizurbildikan Otaegi edo Mujika Ibarratikan edo Azurmendi, horretan Tolosa ingurun aizkora mundua momentu honetan, inguru honetan dagoela oso sasoi honean, ohala irudituta gaude. Eta merezizuela asteasuko puntu estrategiko bezalako baten egitea, eta nik uste nola Mari Mujika, zer hobetu beharko lukeen eta zer den trebea aizkora? Txarra, gondo aztertzako horiek nahitzako, baina, horiek ere hasi berreiek ez aspaldien egin dela, nik uste Mujikara aspaldik urtetan, azkenak guztiotan, mando gorrakada bat, eta nik uste, haidela nik uste pixkanaga gora, eta hoa indikan, mejoratu gara daugula pixka gehiago, horko egin ibiltzeko, baina, nahiko ondo gela ibiltzen zen. Eta hobetu beharra, zerbait bereziki aizkora aldetik, Ez dakit hor, aizkoran aldetikan, eurre bagitzen nahiko ondo ikusten da.
Preparazio aldetik edo zer baiatzen du, pixka bat dana eskala berdinak eta bakizu. Nik uste nahiko ondo baitela. Eskala bizkotea behar duela, dana berdinak zaila izan da. Atzetik aurrera jarrituta, lehen ez dugu esan, baina bi Nafarra eriko dira, Nazabalda López, eta beste lau, Gipuzkoarrak. Azken aldian, hori Donato pixka bat, Nafarrak lehen garai batean gehiago zineten hor finaletan da, Indigerekin eta Ireurekin. Lehen badiru Gipuzkoarrak pitin bat gainetik jarri dela, generazio dia edo natura hori gertatzea edo zer uste dugi? Bolara izaten dira, hola tokatu duen da, bolara bat diantzuru santzona askotan Nafarra izaten ginen, Gipuzkoarra baino, bolara honetan, indartsua duri gaztiok eta tokilu utzi behar zailo. Eldu duen atzetikan? Atzetik aurrera, joan zen kanporaketan 2 abuztuan, Joseba Otaegi. Ez aspaldi ari dena, baina nola ikusten dukik Joseba? Hau behar duzu asitako got, oandik azti ere bai, baina, nik uste botilio honek badula klasia, oandik mejoratzeko asko egiten zait. Ondo ari da, baina oandik geixo inberda dakor, baina nik uste dut, denborakin oandik jarriko dela hobeto xo. Zer, epaietan edo indarrean edo? Epaietan nahiko txukuna, da nik uste. Bada ez dakit, oandikan internatzako motan edo zer pixka bat oandik falta dela, baina ondo ari da. Atzetik aurrera, kanporaketako zailkapenean garaziko ditago dik. Saiatu, nahi baina. Negurtio, hemen koratu baina nik uste lehen gurtien finala jogatu izanak, gareke mate ulaleko, lehen gurtien behin eparatu geno, nenekin zer sentitzen zer lan zan da, nik aurten hori ikusten denean da igual. Kanporaketa izan daiteke nola baiteko mugarria referentzia bat iretzat? Ez zen kanporaketan lan erdila da eta oso diferentea, azkenean segundotan egotea finala sartu eta nahiko esplosibo, nahiko inkomodo izatea kanporaketako lan hori. Eta finala berez ja lan lutzego da eta beste erabateako lan. Azkeneko proba hola serio edo fuerte izan nuen Gipuzkoako txapelketa. Eta baita, batez ere hori, han ere ikusi bat begire burua lehen aldiz, final horretan, eta esan daiteke Joseba Otaegi finkatuta dagoela txostenen agertzen dugun bezala maila honenen arteko maila horretan. Nik genuke esango, ez zen azkenen 20 segundoa gatu zen, 7. ere finaletik atutxa eta hemen eozeinek sartu nek eta eozein kanpon gatu. Hemen finkatzia zaila dago. Eta kanporaketan bigarren geratu zena, Iñaki Azurmendi. Txapela oraindik lortu gabe, Gipuzkoa baditu, baina presio badek txapela lortu behar izan nahi hori edo? Presio nahi beti izaten da ez da, txapeleta bat jajutean, txapela beti nahi izatea, baina nik uste aurten zaila dagoela txapela emaztea. Loren ikentzea normalez bintzat, uste neko zaila dagoela. Zendik faio bat, baina gero gara beste bostok, bigarren bostoko edozein josatu daikena, eta orduan presioak entzeko zaitu gugea norbea alde honik laniko bena egitea, eta gero beste faio eta guk egun nobea balimoko, aprotxek marko du, baina nire txapela zaila gola. 33 urte, eta azkeneko urte hauetan ja, finaletan sartuta, bai Gipuzkoakoan, bai Euskadikoan, goren bailan sartuta. Erronka bat oso agiat edo emateko egiteko zerbait berezi egin behar aldu oraindik Iñaki? Ez dakit hori merezi egin behar duen ez dakit, hori falta zailula koska bat hori, ez dakit hori margen hori nunda hon eta gero plazan igual etxeko lana egitea eta bire beteri ez izaten biok eta egun eta momentu hartan txistu gotze honen han inbar da bestela ez du balio. Eta orduan plaza pixkata sentatzea eta gero lana egitea saiatzea gon eta beste egin bat dugu onartutak ere. Bukatzeko pensatzen dugu proba askoren artean, aurten Donostiako Urrezko Kopa, Gipuzkoako txapelketako finala handik honea pixkanea gora egin dekela, ze lehenbizi izan zen Urrezko Kopa eta gero Gipuzkoakoa hobeto, txapela jantzi, ziurtasun bat lortu. Ego ez dakit baita ikusi behar da lanak edezberdin ari da, bakoitzei nahi duren kanadikotako lan hori eta guztoko gioz egin, guztokati da, baina ni Gipuzkoa txapelketakoa eta Euskal Herrikoa eta onbiko darenen nahi hau ikut lan hori. Eta orduan momentuen Urrezko Kopan momentu honen neola horren ez donan, baina lanen hasi nintzen gaizkita nire hain ustetan hartan.
Eta gero Gipuzkoakoan da, beste bat izan zen, da klasifikatoria lasaita nintzen hau eta uste lan niko bena ningen dula, eta orduan baina ber, segitzen du nola, eta baina lan bat honekin duen. Bueno, bukatzeko, gure partetik dintzat, gogorazi, gutxi gora bera, aurrekontua, finaleko aurrekontu dela 17.000 eurokoa, eta gehien zertzen dena sarietan, diru sarietan, txapeldunak opertzkan 2.500 jasotzen dut, aurki bera. Beraz, aurrekontu horretatik gehien jaten duena, egurra gutxi gara 2.500, aurten ere peñagarikan jarriko ditu, plazarotuko ditu, esan zigunez irati aldeko dira gehienak, eta espero dugu, egoerak gozoak izatea. Ez dakit zerbait gixego zan nahi zenuketen, edo eta bestela bazue bali mako zerbait, eta bestela bera egin gero zegin, hori bukatuko genuke.